Pirritx, porrotx eta marimotots. Katu kantuan. Pirritx, porrotx eta marimototxek gozaltzen ari diren bitartean, larun baterako plana prestatu nahi dute. Porrotx, poz-pozik, berak proposateuriko plana onartu dute beste biek. Lehenengo jatetxe batera bazkaltzera joan eta gero zinemara, hori egingo dugu, ezta? Azalore goxo-goxua. Zu bai hartaburua. Ondo da, porrotx, baina saltokigune bateko jatetxera joan behar aldugu. Ezin gara herrian geratu, Mirenen jatetxean adibidez, esan dio Pirritxek. Saltokiguneko jatetxean prestatzen duten azalorea gustatzen zait, porrotx setati. Eta Marimok atzetik gehitu dio. Utzi behingoagatik, Pirritx, nota onak ateratzen ditu eta. Heldu dira Osaba Ambrosioren baserrira. Auzoko guztiak ari dira laguntzen. Elkarlanean, auzolanean. Porrotxek muturtuta jarraitzen du. Jatetxera eta zinemara joan nahi zuen gaur. Gozo bazkaltzen eta patxadan egon beharrean hemenago izerditan blai. Porrotxek guztiz betilun. Ez zaitez marmartia izan, porrotx. Gozatu eguraldi ederra eta giroa. Marimototxek. Zoroan aukiak ipini beharko lituzkete. Oean itzan da egingo zenukezuk lan. Esan dio Pirritxek. Begiak itxita eta zurrunga, gehitu dio Marimototxek. Onartu nahi ez badu ere, nahiko gustora dago porrotx. Mendi eta belardiei begira, brisara aurpegian eta herriko lagunekin hizketan eta barreka. Buru gogorra da ordea. Eguerdia da, soroan bildutakoetatik gozoena aukeratu dute. Azaloririk ederrenak, piper egokienak eta sagar-tarta egiteko sagarrik bikainenak. Bazkaltzen hasi direnean, porrotx gero eta gustorago dago. Azaloreak jatetxekoak baino askoz gozoagoak dira, freskoak. Piperrik ez dute inoiz jartzenan eta sagar-tarta bizitzan janduen naturalena da. Zer, porrotx? Esan dio Pirritxek erdi barreka. Saltokiguneko bazkaria baino bea ez da? Baina porrotxek ezin du inoiz besteen arrazoia onartu. Eta esan du. Baina hemen ez dago zinemarik. Baserrian zinemarik ez dagoela esan du porrotxek oso seguru, baina ez dabil guzti zuzen. Hori baino kontu hobea baserrian, antzerkia eta kantua. Izan ere, baserrian gauza bereziak gertatzen dira. Beste inon gertatzen ez direnak. Harri moduko pilota txikiak sartzen dira lurrean, eta ondoren tomateak, piperrak edota sagarrondoak jaiotzen dira. Goizean, oilarrak, astoak edo kilkerrek esaten digute gozaria prestatzeko ordua heldu dela, eta etxeko katuak eta txakurrak kantari finak dira. Osaba Ambrosiok pailazoen kantu bat erakutsi die katu eta txakurrari. Zineman baino gustorago ari da porrotx orain naieiari. Baserriko plana, lagun talde ederra eta ederragoa jana.